Oso, Kirman! Oso, Kirman! Euskenekin hemen zirela. Egun pasa etorri gehan. Bai, bazkaldu ez zuen? Bazkaldu bai, arki. La chantonesa. Dekate Eta honek zehartu ingaina, likor da de finas hierbas hartu baita honek. Eta hire karajinua zua. Nola irakurtza bai, mustxa. Muxu bezala. Ez dira daukazu titulo jartzeko. Zosiko. Zaila hoik ezala. Egoine pentsatzen errezago bat, baina zopeko daula, sortzen duela. Justo hango ze asko sartzen eko zete ez da. Diua erruzti demaziko zete. Txon pixka, eta itzein beharrako behakin da. Arraina bezala. Zer saldo dituzu dauneko? Arrazkila oso politia da, baina zera, blankoen organizan beharren koloretan zer. Karo, diru gutxi ukiko hemen. Gorritxoak. Zer planta gazuntxiko ertzaina, zuske planta. Ostela betza ze jartzezu, plako gu emateko. Bai, hori durangoa eta etortzeko da. Claro, Zer pazientzia. Hombre, zaindu Utzilan, ez hain jozu kasoik egin, Kaldetzitzu, zer irakurtzen. Zer izaten behi, eskritoria izan titulo jarri behar du. Uriben azkena ez da. Bai, azkena, zer idatzi uba, da aztentzea pentsatzen da. Nola esan mustxeu. Ridikulo egiteko eskaude, ez da, edadia ridikulo egiteko. Urberuan potza, ematen Zeoteakin, izeoteakin. Ono majo, segando eta asko saldo, eositanak liburua, Kanta bat ebazinen ba honek politia. Bai, gauza perfecto. Ez zaigi gustatzen. Ez da neire. Ez da neire. Ni perfektua, nahiz ordu Bai, ikeri perfectua, bai, alturan batez ere. Eskerrik asko. Urrendo premio nazionala iraztezu. Etorriko geha. Bai, oba, erregakin baino beto zuen. Bai, que salamero. Txeki saltzen, Ez alduzu erosiko. Urrenakok liburu atratzen deunian. Ez alduzu erosiko. Baina erosita Bakal dena bizitio guztigo. Bisa, kendu digu, bisa. Egin esango izut, enaiz asirakortzen honik, baina dedikatoriak. Minutza. Lo zitioa. Oi, kirme, zetel taile politia izan. Aber ze jartzen. Bihotze. Suertea, Musen. Bona, hau nire kontu. Eskerrik asko. Urrenakok liburu gatatzen deunian. Etorriko zea, guri eskatzea. Eskerrik asko, Bueno, aia mejo.